irtenbide zehatza aurkitzea, une egokian. Aurretik inor jo gabeko lekuan asmatzea, zehaztasun osoz. Behin eta berriz, ekin eta ekin. Egin ala eta indarra aplikatuz beti, irtenbide berritzaileak erdiesteko. Ekin horretan irauten badugu, sakonagoak izango baitira bidean utzitako arrastoak. Konstantzia nortasun ikur modura. Gure marka osatzen dugunon egiazko lengoaia. Malgutasuna. Egokitze ahalmenarekin soilik iritsiko baikara urrun. Zehaztasuna, konstantzia eta malgutasuna formula gisa. Proiektuak erronka bilakatzen dituen formula. Partekatuta, talde baten izaera mamitzen duten erronkak. Gure taldearena. Sare bakoitza irtenbide eraginkor bilakatzeko gaitasuna duena. Hori da, konfiantzazko harremanak sortzeko oinarria. Konfiantza, gure bezeroekiko konpromiso bilakatzen duen formula. Eta konpromiso hori, berrikuntzaren motor izatea eragiten duena. Lidergoaren gakoa den berrikuntza. Zehaztasuna, konstantzia, malgutasuna eta konpromisoa. Gure kulturatik oinordetzan hartutako izaera. Bidea egiten ahalbidetzen digun formula. Gure bidea.